Denodak izuen bezala, gaur bildu ge hemen urrian 24an gertatutan bortxaketa bat salatzeko eta gure haserrea adierazteko honen aurrean. Aski da. Lehenik eta behin gure elkartasuna eta babes osoa eskaini nahi diegu eraso sexista hau pairatu duen emakumeari eta bere ingurukoei, baita egunero erasotuak diren emakume guztiei ere. Emakumeon aurkako indarkeria adierazpen larri baten aurrean gaude, baina indarkeria sexistak mila aurpegi ahots eta adierazteko modu ditu, eta ezinbestekoa da erasoen aurrean salatzea eta gogor erantzutea. Emakumeon aurkako indarkeria hau ez da kasu isolatu bat, izebergaren punta baizik. Honen atzean, botere harremanetan oinarritutako sistema heteropatriarkala dago, gure kultura, jendarte eta egituretan guztiz errotua dagoena. Beraz, egoera honi aurre egiteko erroetara jo behar dugu, eta horregatik aldarrikatzen dugu autodefentsa feminista indarkeria honekin amaitzeko tresna bezala. Emakume aske eta autonomoak izan nahi dugu, gure buruaren jabe, eta horretarako beharrezkoa da jendartean ezarrita dauden genero rolen inguruko kontzientzia hartzea, gure buruarengan ziurtasuna hartu eta maitatzea, eta jarrera matxistak identifikatu eta aurre egitea. Erasotzen bagaituzte, defendatu egingo gara. Ez dugu biktima izan nahi, ez da beldurtuta bizi ere. Horregatik, beharrezkoa da emakumeak antolatzea, gure artean babestea, taldean eztabaidatzea, espazio komunak eraikitzea eta beldurra behingoz bandoz aldatzea. Eraso sexistarik ez erantzunik gabe autodefentsa feminista.